hacer nada, sin ser un día especial, llámale. Amigo, voy a darte un buen consejo. Si quieres disfrutar de sus placeres, consigue una pistola y vuélvete asesino de mujeres. Mátalas con una sobredosis de ternura, asfixialas con besos y dulzura, asfixialas detalles. A veces al crear una campaña parece que estás hablando con las paredes. Con los anuncios en Spotify no te ignorarán. Te ayudamos.
Sube las manos para arriba, dale para abajo, dale para un lado, al otro lado, sube las manos para arriba. Lo que me gusta de ti, te compongo. Lo que me gusta de ti, lo que me gusta de ti, es tu medicina, le gusta la velocidad, el peligro no le...
Gonna get
del corazón, sirena, la luna llena de nuestro amor. Quiero decirte por tu devoción. Josenea Energia da Grupo Josenean adarra bat. 2000 batean sortu zen Josenea. Josenea sortu zenean zen karburanteen mundu hortako enpresa bat. Baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar. Eta bere garaian torri zaigun aukera erosteko hemen enpresa bat banatzen zuela hemen Baztanen, Baztan Oil. Eta bertze enpresa jipi bat ere hor Donosteben. Eta azkenean bien testigo hartuz, guk hasi gara ere hemen banatzen inguru honetan Baztanen, Urdazubin eta Maldarrekako gehien bat banatzen dugu. Etxez etxe ibiltzen gara banatzen eta gero aldi beren ere bai lanean aitzen dira mendian kesi makinekin eta egurrateatzen eta holakoetan ere oitan ere ausartzen gara bai. Gaur egun ari gara karburanteko inguru hortan, baina igual etorkizunerako igual bertze energia klasetan ere saiatuko gara, igual peletak eta holako gauzak ere bai. Gehien bat inguruko bezeroa, garraiolariak, landetxeak, baserriak, nekazariak, mendian ibiltzen dien jendea egurrateatzen olako enpresa motak eta bar. Alde batetik badugu web orri bat eta gero bertzaldetik ere badugu zenbaki bat, zenbaki hori normala telefono moduz eta WhatsAppez ere bai hartzen ditugu pedidoak. Principioz lozenga zerbitzu guztietara. Azkenean gure helburua da, hemengo jendeari ematea ahalik eta zerbitzu berena. Guentzako bezero guztiak garrantzia dute, txikiak eta handiak, denak ondi guentzako. Principioz, egun bat, bi egunetako, hortan moldatzen gaugi.